Udakorrika zebilen. Literatura, aparteko bidaietara gonbidatzen duten lanez beteta dago. Askotan, abentura eta istorio liburuen forman, zientzia fikzioaz baliaturik zenbaitetan. Gaurkoan, Jules Verneren obra zinguratu bagara ere, Xan Idiart idazlearen bigarren ipuin liburuaz hitz egiteko elkartu gara. Literaturatik literatura. Xan, bigarren liburu ere, ipuin bilduma bat. Bai, berriz ere ipuinak asko irakurtzen ditut. Eta ez egite, ritmoren aldetik eta ipuinak heldu zaizkit. Behar bada ideia desberdinak ditudalako, agian. Eta argi dut ideia horiek guziak ez ditudala lan bakar batean ezartzen. Beraz funtsan ipuinak idazten ditut. Maiatz, argitaletxearekin dator bigarren liburua? Bai, Maiatzekin, Lucien berantago etorriko zaigu eta berarekin harremanetan sartu ginen duela 2 urte eta harreman biziki ona dut Lucianekin eta naturaltasun osoz Maiatzekin egin dut behiren lana eta biziki kontenta. Azken urtean zinez bizipen bekainak izan baititut argitaletxe hori esker baita Lucieni esker ere bai. Idazle lanetan murgilduta esan dugu bigarren liburuarekin, irakasle lanetan, euskara irakasle? Bai, euskara irakasle, beraz parada dut biztan dena euskal literaturarekin lan egiteko, kasleekin, eta biak uztartzen dira, ze ene lanaz ere elikatzen naiz batzuetan ideiak izaiteko. Eta biak idazle eta erakasle lan horiek uztartzen ditut sortzeko bai. Oso ondo. Bueno, ikusten gabiltz, besteak beste ipuin bateko protagonistetako bat izango den Sharon Taten pelikula bateko fotograma hori azalean bai, denetarik topatuko dugu liburuan, Denetarik, beraz hor Sharon Tate aktore antzesle famatua gertuko da Suban Iriart izeneko pertsonaia batekin, baina hori behar bada berantago aipatuko dugu. Sharon Taten istorioa ezagutu nuen, edo jakin nuen, duela 5-6 urte kazetaritza eskolan nintzen. Eta 2018an, trompatzen ez banaiz, 2018an hil zen Charles Manson, beraz The Family sektako gurua. Eta bere aginduz hil baitzuten Sharon Tate eta bere, gertatu zitzaiona egin zitzaidan bere segidan, drama. Eta horren inguruan idatzen nahi nuen, baina biztan dena ene kutsua ezagiz eta zentzu gabekeria ezagiz. Aitari eskainitako liburua, umetan kontatutako, kontakizun horiek guztiak baliogarri izan dira, ezta? Irudimenerako. Bai, hor galdera izan dut jadanik, zen olako istorioak kontatzen zizkidan tipitan aitak nik alakoak idazteko biztan dena, umendako istorioak ziren eta baina nik argi dut irakurtzea maite duela eta idaztea maite duela, priseski tipitan aitak denbora hartzen zuelako eni istorioak kontatzeko eta duela 2 urte zendu zen. Eta argitaratu nuen, beraz, diaz argitaratu nuen liburua apirilean eta egiten zuen urte bat egin zela, beraz, dedikatu nahi nion egin batean bigarren liburua. Nire ikasleak ulertzeraino iritsi naiz kasik, denbora gehiagiz entzun behar nautelarike kurtsotan, ofizioz irakaslea baiz naiz, Luser, euskarako irakaslea gainera, Luser. Xan, orduen nostalgia ez da salgai edo nostalgiak saltzen du? Hori betiko ez da daia. Ironikoki ezagri diot izenburua liburuari nostalgia ez da salgai. Entzun izan baitut nostalgiak saltzen duela. Eta gero ikusi behar ze zertzen dugu nostalgia hitzaren gibelean gero Lucien etorriko baita eta berak melankonia edo halako gauzak aipatzen ditu, baina entzun nuen, nostalgiak saltzen zuela eta hori elkarreko langile batek errantzidan.
Saran ginen azokan eta beraz, dola 2 urte lehen ipuin bilduma argitaratu nuen, Teresaren mendekoa, eta nintzen azokan, saltzeko eta orkesteko. Eta ondoan, banuen beste idazle bat, kazetari hoia Koret Alajaburu, eta berak liburu bat argitaratu zuen. Ez dakit euskarazko izenburua zoin den, ez da garaian barrik frantsesez atera zen eta berantago euskaratu zuten. Uste dut euskaraz dela Frankoren garaian kantatzen genuelarik. Eta beraz, bere liburuan kontatzen zuen frankismo garaian, iparraldeko kantari batzu, hegoaldera joiten zira euskaraz kantatzerat, eta beraz diktadurari aurre egiten ziotela. Eta bere liburuak, 2 urte sekulako jekasta izan zuen. Eta ni bere ondo nintzen, idazle horren ondo nintzen, eta jendea pasatzen zen hola intzinetik, nik kasu egin gabe, eta joiten ziren denak Koret Alajaburuen ikustiat. Eta bapatean beraz, entzun nuen elkarreko langilearen ahotik nostalgiak saltzen zuela. Eta bapatean egin zintzaidan, punchline baliz bezala edo nostalgiak saltzen du. Eta egiten, behar da, nik zerbait nostalgikoa idatzi behar dut, eta horretik ere heldu da beraz lehen titulua, baita lehen ipuinaren izenburua ere, ipuin nostalgikoa bertan kontatzen baitut. Gertatu zitzaidan Saran. Abia-puntu hori. Abia-puntu hori, biztan dena pertsonaia bera, ni izan gabe ere izen aldatu baitiot, pertsonaia Suban Iriart da, baina ene fikziozko alter-egoa da, ni deitzen baina San Iriart. Eta beraz, Subanek ulertzen duelarik historio nostalgikoak idatzi behar dituela, euforian da, ez dakit, ulertu du, ateratzen da azokatik eta bapatean, ez dakit, laurogoikoa markadan da, eta gure Euskal Herriko historia idazten du berriz, eta hortik zentzugabekerian murgiltzen gira. Alter-egori agertuko dena, behin baino gehiagotan ipuinetan, hala ere eutxiko dio, Suban egongo dalako lehenengo ipuin horretan, bere ipuin liburua ezin saldu, hala ere eutxiko dio Xanek eta ipuin liburuarekin zatoz, 8 ipuin liburu honetan, ipuin luzeak, baina ipuinaren formatuan berriro be. Bai, berriz ere ipuinak. Ene burua galdezkatzen egoni, zergatik ipuinak, eta banuke lan luzeago bat idazteko asmoa, baina ez dakit ez dut behar dudan disiplina, gauza luzeagoak idazteko. Bestale lana dut eta beste gauza batzu egiten ditut ondoan. Baina bai, berriz ere ipuinak eta gero maite dudan generoa da. Euskal literaturan ipuin egile hainitz badira. Adibidez, Iban Zaldua pertsonalki biziki maite dut eta Iban Zaldua egon da ipuin gintza gogoetatzen. Eta berak defendatzen du, babesten du genero hori eta uso oroiterazten du, batzuen ustez. Ze, ongi dela ipuinak idaztea, baina izan nahi baduzu sortzaile edo idazle edo ez dakitzer, noizbait eleberri bat idatzi behar duzula. Bestenez ez zira ahas idazle eta hori kritikatzen du eta berak ere ironia erabiltzen du horren aipatzeko. Eta ni aski ados naiz, ez dela baita ezpada lan luzerik idatzi behar literatura egiteko. Idazela initzek ipuinak idatzi dituzte eta idazela initzek ipuinak baizik ez dituzte idatzi eta idazle bikainak dira. Eta erritmoaren aldetik eta desberdina da, ipuin batekin maite duena hori da, ze nola ezan, denbora laburrean, hainiz gauza gertatzen dira. Usu hastapenean egoera normala da, junta, puf, eta bapatean, elementu perturbatzailea heldu delarik, hor, zerbait ez duzu ulertzen. Eta errealitatea nunden eta ez dakizu, halako ipuinak maite ditut eta halakoak idazten ditut, eta bukaeran, entzatzen iz beti ez usteko bat, ezartzen irakurle gisa ez ustekoak maite ditu. Hori esaten du, Iban Zalduak be bai. Generoak berak uzten duela bihurrikeri horretarako eta jolas horretarako aukera, eta zure ipuinek badute, bai lehenengo liburuan, bai bigarrenean esan, zenbat bihurritzen diren, ze amaiera duten, zenbat ez usteko sartzen dituzun ipuinetan, eta hasi eta amaitu, edo zer gerta daiteke tortxe guez, irakurliek be bai, zeuk proposatutako jokoan sartzen gara? Hori lortu nahi dut, irakurle gisa, justuki maite dut, historio batean murgiltzen nahi zelarik, eta
edo zer gauza gertatzen ala, baina sinesten dut. Bai, edo zer? Edo zer, sinesten dut. Eta halako testuak idatzi nahi ditut, eta erritmoaretik, bai, ipuina bikaina da horregatik. Edo zer gauza gertatzen, berriz diot, edo zer gauza gertatzen albaita denbora laburrean. Eta gainera, ipuin gintzari buruz segitzeko, eta kustot Gasteizen aldekoa festivala antolatuko dutela, ipuinari eskainitako festival osoa, eta ustez alako ekimenek ere balio dute justuki erakusteko benetako genero literarioa dela ipuina. Pues nik aukeratu dut trilogia bat, orai 10 urte atera zen trilogia bat, eta da Cesar Pérez Gellida Valladolidko idazle bat, eta lehenbiziko liburua da Memento Mori. Persebi liburuak die Sirae eta Konsumatu Nest, eta da novela beltza. Ni gehienetan novela beltza irakurtzen dut, eta orai egin dute gainera telebistarako serie bat, errakastaundia izan duena, eta trilogia osoa serie eraman behar dute. Lehenbiziko liburuan agertzen da nor den hiltzailea, eta historia kontatzen da hiltzailearen eskutik. Trilogia honen gehien gustatu zaitana da musika unitz erabiltzen duela. Musika unitz eta musika sartzen du eta irakurtzen ari zarela musika itzen duzu momentu guztietan. Eta hasiera horretatik, amaierara bitartean, denboran eta lekuan saltoak egiteko aukera, mamuak ikusiko ditugu, pandemiak etorriko dira, kokodriloak izango ditugu maskota moduan, denetari gertatuko da. Bai, berriz ere halako elementuak maite baititut irakurle gisa. Denboran atzera joitea, hori zientzia fikzioan usu irakurtzen dugu, kadik bizke maitut eta halako tramankuluak badira, eta nik hori ere erabili nahi nuen, zentzu gabeko istorioak asmatzeko eta erabili dut. Eta aldi guziz, pistan dena, istorio ironikoak ere, beraz, idatzi nahi izan ditut. Eta bai, tramankulu horiek agertzen dira, denboran atzera joan, behan beti ironia kutsu batekin. Eta umore hori, ez da? Umore beltz hori badaukazuna, liburuetan. Bai, gero umorea pertsonala da ere, batzuek erran dute ez dela bateri irringarria. Irriten duzu da, espero irringarria egin zaila. Izan daiteke, niri gustatzen zaitu behintzat, baina umore beltz hori dinot baliogarria izango dana kasunetan, aurreko liburuan bebai, kritika sozial txiki hori egiteko, ez da? Bai, gero betiko galera, Xuban Idiart beraz fikziozko pertsonaia asmatu dut, eta berak egiten du kritika sozial hori. Nik ere, biztan dena. Baina biztan dena tresnatzat hartzen dut erran nahi dudana erraiteko, eta bai, kritika soziala bada, eta menturaz, eta aitortzen dut, kritika hori behar da ez da zilegi, behar batzutan urrun egin joiten naiz, behar bada huts egiten dut, behar bada. Eta behar da ondoko liburu batean, behar da Xubanek aitortuko du, zozokeriak erran dituela, ageriko. Literatura horretarako? Zuk idatziz eta guk zurea irakurtzen, apurtxuet eguneroko karga hori, eta liburuan sartu, ipuinean sartu, eta esan duguna, hemen denporaren makinean sartuko gara, eta kasunetan gero eta gehiago, nostalgia kutsu hori izan da, Sarri, Polanski, baroi gorria ez, baina beltza gertuko zaigu eta bar. Horretarako, dinot, jolas horretarako, joku horretarako? Bai, hori bai, arazorik gabe eta bai, pertsonalki literatura behar dut ahazteko. Beraz, liburu batean mobiltzen nahi zelarik dena ahazten dut. Eta berriz diot, alako istorioak nahi nituen, hori da, ideien liburua zabaltzen duzu, eta lortzen badut, irakurrea, ez dakit, murgiarazten kontakizunean, lortu dut. Eta horrekin kontenta. Eta gero ala, zozokeriak banin badira, eta ez banin badados, eta hori ez da arazoik, literaturak balio du dena azteko, bai, dena. Noiz idatzi dituzu? Ipuinak sortzelana, berria da. Dinot, lehenengo liburua kaleratu, eta orduan sortu dituzu ipuinak, pentsatzeko tentazioa izan dezakegulako besteok, aurretik edo izan dituzun ipuin batzuk, eta moldatu dituzun bigarren libururako? Bai, ipuin guziak, beraz, lehen ipuin bilduma
argitaratu ondoren idatzi izan ditut. Beraz, lehen ipuin bilduma 2022ko irailean, uste dut argitaratu nuela, eta hor, egin nuen Lucien Etxezarretaren ezagutza, Preseski saran, azokan, eta proposatu zidan noizean behin ipuinak idaztea maiatz aldizkarirako, eta nik biztan dena onartu nuen, eta maiatz aldizkariarako beraz bizpairu edo berda iruzpalau ipuin idatzi izan ditut, beraz, eta Lucienek bazakien beste ipuin batzu banituela erreserban, eta 2023ko urtarrilean idatzi zidan, behala, erranez aukera, argitaratzeko aukera nuela, eta bai, presta agertu nintzen, eta beraz bigarren ipuin bilduma hortik heldu da bai. Zailagoa izan da, eta kanpotik egiten dizudan galdera bata, nik ez dudalako libururik inoiz idatzi, ez lehenengoa ez bigarrena, zailagoa da bigarren liburua idaztea? Zailagoa izan da, edo ez? Ez. Erresagoa izan da bigarrena. Zergatik, berda, lehenak karga bat behar da, ez dakit askatu zidan, edo hor bigarrena, nola ezan, oroitzapen bizikeunak ditut bigarrenarekin, Lucien Etxezarretari esker hainitz mugitu niz, azoka desberdinak egin ditut, gehiago mugitu naiz, hori ez da dudarik hainitz mugitu naiz, egoalderat ere jo naiz, Durangoko azokan egon naiz, eta bai, ez da batez zaila izan, eta gainera uste dut, lehenean, batzutan zentzugabekeria bazen, Nafarroako barneko saratari nafartara, eta bai, batzutan zentzugabekeria bazen, baina distopia ere bazen, lehen ipuin bilduman. Hor, ez da distopiarik, edo bizki guti, batzutan zientzia fikzioa bai, baina hor da zinez absurdua dena da absurdua. Eta hori dut maite, eta hori nuke dioratu nahi orain, absurduan dena, zentzu gabekeria zen, eta eniduriko, ez zinezkoaren bila joaiten bani mazira, eta absurdua dena harrapatzen bani maduzu, ben ustez, absurdua denak hainitz kondatzen aldu errealitateari buruz. Hor, Terry Pratchett irakurtzen ari naiz, beraz fantasiazko liburuak idatzi zituen, frantsez irakurtzen ditut, eta hori da, fantasiari esker, hainitz kritikatzen du gure gaur egungo mundua, eta hori lortu nahi nuke ere. Patxi Kuperurenaren koloreak euskal usadioan. Liburu hau irakurrita ezagutu nuen egile hau, Patxi Kuperurena, benetan harrituta gelditu nintzen, eta gerora ere behin baino gehiagotan konsultatu dudan liburua da. Bai, Melbieren Mobidik liburu ederrik bada, liburu hau da horietako bat, ez? Juan Gartziak euskaratua, euskaraz irakurtzeko pagotxa dugu, eta bizitzaren edertasun gordina erakusten digu, ez? Hasieratik harrapatu ninduen begiak zabalduko zaizkizue Irati Jimenezen liburua. Bertan garatzen da euskal literatura eta kanpoko literaturari buruzko ahuldadeak, indarguneak, eta gainera sormenari buruz teoria asko sortzen ditu. Oso interesgarria, oso ondo kontatua, alaia, divertigarria, zuzena, informazio pila batekin eta benetan gomendagarria. Ez dakit idatzi dudan guztia egia ote den. Dakidana da sinetsi egiten dudala, ikusi egiten dudalako. Begiak zabalik idazten dizuet. Hori da nire promesa. Xan, Lucien Etxezarreta gonbidatu duzu? Bai, hori, jakinuelarik beraz norbait gomitatu behar zela, biztan dena bere ala Lucien izan nuen gogoan, jen bezala bigarren ipuin bilduma berari esker argitaratu izan baitut, eta berari esker diazainitz mugitu behin nintzen, beraz normala zen enetako Lucien etojaraztea gaur. Maiatz argitaletxean dator bigarren liburua. Hasieran ipuin batzuk eskatu zenizkion. Nola izan zen hasierako kontaktua bion artean? Bai, berakizu, aipatu du lehen agerraldi publiko hori sarako biltzarean, orduan uste dut hitz egin ginuela, berakizu ere besteak bezala gara norbaiten bila, bereziki aldizkariaren biziaraztea lana da ere testu laburrak behar ditugu eta ipuin liburu batekin sumatzen zen, zituela
sakelan beste testu batzu, eta uste diat hor eskatu niola, berak eganen du, eta gero algar ikusi ginuen, kontaktuan egon ginen, eta kalitate asko sanditu genizkion, entzulek ikusi, behatzailek ikusi duten bezala, bera garaztara gainera, badakizu garazi gure iparraldeko mitologia, Etxeparen herria da, beste ere, eta idazle eta kantari eta kulturera gile, Gianluku eta beste hainitz badira, eta orduan garaztar bat gehiago, zel zoriona. Eta kate horretan beste begi bat, Xani Biartena, eta oso ezberdina. Zenolako iritzia daukazu? Bere obrari buruz, liburuari buruz, ze iritzi irakurle moduan? Publikoki estimatzen dela jan behar da biztan da. Asko maite dut bere umore beltza, eta parekin dugu, baizu gutxitan irri egiten da liburu batean, eta nik absurdo hori maite dut bereziki, egin dituen ikerketa barroi beltzaren kontu hortan, Malaueko gerrako kontu horiek, eta ezagutzen dituen bere azpiko historio batzu, eta ere bere zinegile ofizio hortan, azken ipuin hortan, aipatzen duelarik, eta historio polita da, eta bere asmatzeko modu atsegin hori biziki maitagarria da. Gero, nik erratea ez dakit balio duen, benan, liburua hedatzen da, 3 argitalpenetan egin ditugu bere lan ateraldi horiek, eta uste dut, froga da nonbait ere estimatua dela, eta badakit autore baten dako zaila da hori, eta jakite hori importantea da. Agian egiten duzunarekin ere hori senditzen ahalko da gehiago. Aholkuak nolakoak izan dira? Nolakoa izan da bion arteko elkarlana, Xan? Askatasuna handia izan dut. Bai. Jada, Lucienek askatasuna uzten du, eta horregatik ustez initzak maite dugu, eta beti parada uzten digu idatzi nahi duguna idazteko. Eta gero hori da, gero ez du sekulan kritikatzen, eta beti alde, beti alde onak aterako ditu, eta hor, ipuin batzua ipatu ditu, baina irringerra da, eta krokodiloa ipuina ez baitua ipatu, eta hori joan urtean baino gehiagotan hori buruz mintzo zen, eta orkezpenak egiten gintuelarik, eta hor ez duzu ipatu. Maitasun historio bat, krokodiloak ero, pertsio ezberdinak ere atera ditu. Hor irakurri dut nipe bai, ipuin hori? Ipuin oso polita da, gero maitasuna noraino joaten aldeen, eta bakartasunaren eragina, eta nik etxako handi bat daukatz, eta ikusten dut krokodiloaren maitasuna behar bada ulertzen dutala. Kontain zukorea ipazaz, eta nintzen hausartuko, krokodiloak usten zion, eta nik badakit biziki maite duzuraz lesakurra, eta nintzen aipatzen dut, ez dut aipatzen, eta behar horregatik maite izan duzu krokodiloa. Biziaren maitasuna maite dugula, eta hori beharrezkoa dela, eta hori ere azaltzen da bere testuetan, eta dena esan du ez dut zer gehituko, eta nik baiko ganderarik autore bat zer behar da gehiago. Ikusten zuten bezala nahiko liburutegi handia da, naiz eta nahiko hutsa dagoen, oraintxe. Eta, honez gain etxean zehar hainbat eta hainbat liburutegi zeuden pasilloan atzeko salan, gela bakoitzean, eta denetarik, egia esan etxean denetarik egon da, bidaietako liburuak eta gidak, euskara lotutako hiztegi eta hainbat eta hainbat liburu eta kolekzio, bertsolaritza, historia, etnografia, mendia eta natura lotutakoak ere bai, arteari lotutakoak, horreten ziren beti, sukaldaritzako liburuak ere bai, eta gero hainbat eta hainbat novela, poesia, pixkat, denetarik, zango duke. Egia esateko nik memoria ez daukat oso ona, eta ezingo nizuke esan zein izango zen irakurriko nu lehena. Batzen naiz, etxe honetan telebista iketzeon, beraz, liburu esente irakurtzea genituen. Eta txikitan gogokoan itula, Tintin edo Asterix edo liburu motak, Sorginak, batzen naiz Roald Dahlen liburu asko gustatzen zaidala. Nire pentsatzea ondixo nintzen txiki-txikitako libururik, ezingo nizuke esan, baina Gianni Rodari, ipuinak gustatzen zaizkiten. Angel Lertxundi Madame Kontxesi Uribe eta kolekzio hori bai gogan dut asko gustatu zitzaitela, baina lehenengo edoiarik ez. Egia esan, hemen bazegoen musika aparatua tokadiskosa eta udena, beraz, musikarekin lotutako liburuak ez ditut asko gogoan, gehiago igual diskak, hortzen kolekzio asko, viniloak, diskoak, eta bar, hori daukat gehiago
gogoan, eta horre denetari zion klasikotik hasita, euskal musika, jazza eta hainbat estilo. Eta gero bai, liburu, bueno, bereziki liburua, baina bat zeuden iztegi kolekzio pare bat kompositorenak, musika klasiko kompositorenak eta horiek gogoan ditut bai. Gaur egun arazo bat da liburuekin zer egin, ze garaiak aldatu dira asko eta ez gauza asko internetean eta jendak ez dituen etxe handiak eta bat. Orduan, guk hartu ditugu pixka gure gustokoenak edo, eta hemen ikusten zuten bezala, hemendik liburu asko gelditzen dira. Pena balitzateke zakarreta botatzea, baina egia esan ez da liburutegiak egin zituzten liburu horiek, beraz. Norbaitek interesokiko balu, hona etorri eta agistazioa botatzea, ongi etorri izango da eta eraman dezala nahi duna. Badu nostalgiatik, Lucien, edo ez liburuak? Nostalgia aipatzen baitugu, eta prezeski uste diat, aipatu ginuela behin, japonesek badute bi nostalgia mota, bakizu bada bat eskorra tristuran sartzen zaituena, iragan hori, ez dugu inoiz berriro ikusiko eta aldiz, nostalgia baikorrak, eta uste dut hori medikuntzan behar bada gauza hona dela, sofrologian eta bakizu, behar da baikortasun hori sendiarazi, horretzapen honekin, maitasuna galtzen bali badira ere, bazuten alde hona, eta horrek biziari kolore maitagarri bat ematen dio, nostalgia hori, gai polita da, eta denen gogoetatzekoa. Askotan, eta entzun dugu, eta ez dakit norena dan zehazki, baina egia da, liburuetara jotzen dugu pentsatzeko edo ez pentsatzeko. Buruan daukagu gauza asko, esaten egon garana esan, eta hartzen dugu, esan duguna, zure ipuin liburu hartzen dugu, eta, beste mundu baten sartzen gara eta beste historio batzuei esker, pause bat egiten dugu gure pentsamentuetan, dinot, bestelako proposamen bat ere badaukagu, hemen maiatzek dakarrena, beste batzuetan sartzen gara liburuetan, pentsatzeko, benetan gogoeta egiteko, lan egiteko bai, ze proposamen da hau, Lucien? Hau da, gure atxulak zaharra agaten den bezala batzuetan, mundu baten ezagupenerako. Ikaragarria da, lan hau. Gure entzuleak ez ditugu izugaraziko infernuaren bildugarekin, baina hor ikusten da autore horrek nolako kultura erraldoia bazuen. Garaia hortan, hainitz bat dira, siglo de oro espainol hori, eta Europan ere kultura edatzen ari da, Eliza indartzen ari da, eta hor, Azularek Salamankan eta izan duen kultura erraldoi hori, harri-harria da. Eta horrekin sartzen da, modernitate batean, nahiz kontra reformarekin, eta biztan da, Eliza bortitz baten irudia agertzen du, eta badu pekatu nagusi bat, gure Azularek, hori sorginen gara jortan bizi izan dela, sarako erretor, ez duela hitzik erraten hortaz, eta ez dakit, entzule feministak ere asarretuko dira, horrengatik jarri dugu ere Patrizia Etxegarai baten irudiak emakumean nola tratatzen duen izugarria da. Sasoi ez da, 1556. Pekatu guzien bide eta hori. Jaio zen, 1654, eta frantsesezko itzulpen egin duzue, enekien nik hain mardula zela hau, zein da helburua? Zein da liburu hau kaleratzen helburua? Horren egilea izan da dokumentalista, Marseilla hirian, 10 urteren lana da hor, eta berak ez dakit zergatik, sartu da, prezeski, kultur gizon horren baitan, eta ikertu ditu bere esaldi guztiak, eta Elizako doktoreak baditu, Tomas Aquinokoak, eta alde batetik ere, paganoak ere sartzen ditu, bere demonstrazioetan, eta Aristoteles, Platon eta guziak, eta orduan referentzia horiek guziak ikertu ditu itzultzaileak, eta gustatu zaio asko, eta hortan ere nota asko bat dira liburuan, hori egin du. 10 urteko lana izan da? Berak hori izaten du, pixkanaka egin den lan bat da, 71 kapitulu bat dira, eta gero, ez dakit hori, gero bakizu itzulpena hasten duzularik, sartzen zara norbaiten munduan, eta hori uste dut horrek impresionatu lukeela, eta itzultzaile guztiek badakite hori, norbaiten baitan sartzen zara pixkanaka. Babesa eskaini diozu zuek, bestak beste, 100 ale kaleratu dira, inongo laguntzari gabe eta egindako liburua. Gero, garai batean izan dugu, baizu Nafarroako gobernua eta Akitaniak duen hitzarmen hori, eskatu gabe azkenean, gutun bat, presidenteari bidaliz ez dugu erantzunik ukan, autoreak nahi zuen argitaratu. Berak eskaintza bat egiten zuela, itzulpen horren
nolazpeit norbaitek berdin aberastuko zuela, eta hortan gelditu da. Eta gero ez da ere frantseserat itzulirik eskorazko klasikorik bat ere, ez da uste dut. Izan da eskoaltzainak egin zuen Bernat Etxepararen liburu hori, hizkuntza askotara gainerat. Baina hori ere, nahiz, beste garai baten ikuspegia da, baina kultur bide berezi batena da, eta uste dut gure obra nagusi bat hor frantses kulto batek irakurtzea, eskaintza ona dela, eta hori bide hortan sartu gira. Eta autoreak berak zion, ez dugu laguntza beharrik, bakizu orain digitalizazioarekin, imprenta mundua, merkeda guk ez dugu langilerik, eta minimum hori egin dugu, eta oso postik naiz, ni zeurik, eta bera ere uste dut. Limak 12 urte ditu, gurasoekin azken aldian ez da oso ondo moldatzen. Markosa bere gustoko mutila. Egun batean, Limaren tutorea, Paulita, desagertu egiten da. Lurrak irentsi egin du! Horren aurrean, Markos eta Lima haren desagerpenaren investigazioa egiten dute. Ordezko tutore bat etortzen da klasera. Oso bitxi eta gainera Markosen amaordea. Maia deitua. Maiak Limari izaten dio bere gurasoek aurkitu zutela mendi batean. Saskitxo batean sartuta. Lima beldurraren beldurrez bere gurasoengana joaten da. Galdetzen die ea egia den eta haiek baietz esaten diote. Saskitxo batean zagon sartuta, mezu batekin. Mezu hortan jartzen zuen 12 urte ondoren bere gana etorriko zirela. Eta baita ere, eguraldia kontrolatzeko adibidezia zuela. Nire ustez, liburu honek transmititu nahi du beti egia esan bar diela, nahiz eta gogorra izan. Liburua oso ulerterraza da. Gehien gustatu zaidan pasartea, Markos eta Lima kobazulo barruan sartzen direnean da. Intriga nuen, zer gertatuko zen kobazulo horretan, nor aterako zen. Orokorrean liburuak, sentimendu positiboak adierazi dizkit. Batez ere azpimarratuko nuke, historia barruan egongo behintz bezala sentitu dudala barrutik historioa. Intrigazko historia gustatzen bazaizkizu, hau da zure aukera. Jarraituko duzu, elkarlanien, Xan eta idazten, batez ere, 3. libururako gogorik bai? Kontuz, ez dugu kontratua sinetua orainik. Ez zaio beldurrik eman behar. Prezeski Lucien eta entzuten duzularik, bai, biztan dena, zer entzuten dut eta segitzeko gogoa emaiten dit, beraz. Ezin ez atzeran hori da lorpen hori. Ze konbentzitzen nahu, bai, egeski, bai, gero ongi dena, Lucianekin hori da, literaturari buruz hitz egiten duzularik, uartzen zira bere ara, ze hor, euskararik maitasuna ipatzen zuen, baina berak bodo euskararikikoa, baina literaturarekikoa, eta eneiduriko maiatz ezagutzen duten guziak hori azpimarratzen dute, ze Lucianekin, ze hori da, literaturan mugiltzen zira berehala, eta literaturari buruz hitz egiten alduzu, baina hori da, maitasun osoz. Eta genera, zarriak da, atera dituzun, referentzia horiek guziak, eta erakaste egon behar zinen, kazetari, baina erakaste egon behar zinen. Denak komunikabideetan erakaslekira, pero alere, oarpen bat nahi nuke egin, beste argitaletxeak ere hor ditugu, bakotxak bere neurrian indar handiak egiten ditugu, hasieratik Susakoekin lagun izan dira, gaur egun Iruñako eta Nafarroako idazlekin hartu eman asko ditugu, eta uste dut elkarlan bat dugu, biztan da. Gero, ofizio bat da, kompetentzia ipatzen da, gure artean oso ongi konpondu gira beti, eta zerbait ezin dugularek argitaratu eskaintzen dugu norbeti batzuetan, ezin da arazo ekonomiko batzuengatik, pixka bat, buruberoak gira, behar bada, hor egin ditu gauzak ahal gutxirekin, eta uste dut, gutarik bakoitzak ahal gutxirekin asko egiten alduela, hori uste dut ere, erakaspen bat ateratu behar diuk, horako elkarrizketa batetarik, uste dut hori izan behar dela. Eta hor, justu hartu emanak eta ipatzen nahi dituzu, funtsezkoa zaidan, gai bat behar da ipatu behar ginuke, euskara ipatu dugu. Eta hemen, Maleruski, Lapurdin, Siberuan, Basenafroan, usuen zuten dugu, eta erakasean iz, beraz, lizu batan, eta usuen zuten dut ere ikasen partetik, benen euskara batua, ez da gure euskara, ez da kitzez, eta badira aurri eritzi hainitz. Baina, enei duriko, hartu eman horiek Nafarroako idazleekin eta euskari guziarekin,
neork ez dituzke ukanen euskara batua ukan ez bagenu, edo ukanen ez bagenu. Eta sortu ez bazuten garaian, sortu ez balute garaian. Eta funtsezkoa, beharrezkoa zaigu euskara batua, zinbestekoa zaigu, eta azpimarratu behar dugu. Batuari esker ere hartua eman horiek baitugola, eta euskal literatura ere badela. Gero kontuz, batua eginda ere harman hori esker, aldi berean eginda, berrogeita urte horietan, elgarrekin ditugun trukaketengatik, elgar entzuten eta respetatuz, eta hola eginda, eta gero egia orain irakaskuntzarekin, eta gauza asko aldatu dira, adinekoak garenok, gazte horien literatura batzutan, moderni, pixka bat, gehiegi, beste hitz batzuekin erabidea, baina hori konpontzen da praktikan, ez da etxaigorik bat ere, eta oso ongi konpontzen gara denok, eta gero komunikabideek duten garantzia, gauza, kapitulu hortan oso handia da, eta horiekin prentsa idatziarekin, irrati, telebistarekin, eta irakaskuntzarekin, liburu argitalpenekin, biztan da, nahasketa zerbait aurkituko da, gure kasuan eman dezagun. Nahi dugu ere paraldeko euskalki batzuen aberastasun espresibo hori ez galtzeratutzi, eta hori miresgarri da hori literatura batean ikusten aldena, etxepare batekin edo bestekin, eta hori aberasgarri izan behar da gure batasun hortan. Ani Erno Nobel saridunaren autobiografia honetako pertsonaia familian pozik dagoela dirudien arren ez da hala sentitzen. Etxeko zereginetan harrapatuta ikusten duelako bere burua, emakume izoztu baten antzera. Paulo eta Daniel bi anaien istorioa kontatzen du eleberriak, Atxagaren unibertsoa osatzen duten osagarri zen Josia. Argitalpenari dagokionez hirugarrena da, eta Asun Garikano izan da edizio berritu honen arduraduna. Egileak berak esana da elkarrekin ekin dutela lan liburu guztietan. Oroimen ariketa egin du Xamarrek saiakera honetan, divulgazio lana gure kulturaren inguruko gogoetak eta ezagutzak biltzeko. Kultura bizi bat zer den hausnartzeko edo galdu ditugun usadioak aztertzeko. Euskal Herria hobeki ezagutu nahi duen orori zuzendua. Azken minutuetan fikzioari buruz eta literaturari buruz hizketan egon gira. Eta mintzo ginen bitartean, Prezeski Charles Bukowskiren esaldi bat etorri zait gogorat, eta berak erraiten zuen kasu zonbaitzutan baizik ez dugula denbora alferri galtzen, eta erraiten zuen ez ginuela denborarik galtzen, zerbait sortzen ginuelarik, edo uste ginuelarik maitasun historio bat, edo uste dugularik maitasun historio bat bizitzen ari girela. Nik kasu berri bat gehituko nioke, jana nuke ez dugula sekulan denbora alferrik galtzen, zerbait, liburu bat, literatura irakurtzen dugularik, eta gaurko emankizunetik aterata, nik hori egin nahi nizueke. Ze telebista itzali, liburu bat zabaldu, irakurri eta gozatu.